Gaurko agerraldi honekin, sare herritarrak irailaren 29tik urriaren bira, gau eta egun, atxedenik gabe, Nafarro osoa zeharkatuko duen ekimen ibiltaria aurkeztu nahi dugu. Sarri luzea da bidea, batzutan malkartxua, bertzetan bide gurutzez betea. Baina bidea da bide, norabait aiatzeko bide. Norberak egiten duena edo taldean. Izan ere, bidea egin egiten du. Urratxez urratx, ibilian ibilian. Etxeratze prozesua, etxerako bidea. Hori da gure helburua, hori da gure bidea. Esaten ari gara, etxeratzeko prozesua martxan jarri behar dugula, beharrezkoa dela lehen bai lehen salbuespen espetxe politikarekin amaitzea, eta bigarren fase horri begira, etxeratze prozesu hori begira, uste dugu Nafarroan ere indartsu atera behar dugula, eta horretarako ba, gaur aurkezten dugun ekimen hau, ez? Esan bezala irailaren 29tik urriaren bira, Nafarro osoa zeharkatuko duen martxa ibiltaria. Ibilian oinez gauta egun atxedenik gabe egingo dugune ibilaldi bat, Lesakan hasi eta gutxinaka eskualde ezberdinetatik pasatuz, presoak dauden herrietatik pasatuz, iritsiko dena hiru egun ondoren edo lau egun ondoren iritsiko dena Iruñako kaletara, ez? 72 orduz atxedenik gabe ibilian 350 kilometro eta 74 errelebo, ez? Herriek beraien artean errelebatuz egingo ditugu, osatuko ditugu bide hori edo ibilbide hori osatzen diren 352 kilometroak. Orain arte egon gara esaten salbuespen espetxe politika honek eskubideak urratzen zituela etengabe eta euskal presoei dagokionean urtetan mantendu den espetxe politika gizagabe horrek nolabait ere urratu ditu hainbat eta hainbat eskubide, ez? Momentua da bigarren fase batera pasatzeko eta bigarren fase hori izan behar duena da salbuespenetik nolabait ere espetxe politika arrunt baten bidez presoak etxerako bide horretan jartzea, ez? Eta horretarako uste dugu badaudela aukerak, azken batean eskatzen ari garen bakarra da legea arrunta aplikatzea preso guzti horiek etxerako bidea egin ahal izateko.